Arrastion, hemen gaude Durangon, liburu eta diska azokan. Eta hiru aldiz atera gaituzte kalera, geure karpatxotik eta megafoniak kendu digute, galerazi digute, udaltzainek. Eta hemen dago nirekin, artzain veterano bat, eta ezi hau ikusterakoan, artzain honek urrengo hau, esan du, hau bai, gazteleraz, esan du urrengo hau. Hau Jon, bota, bertsoa. Hau, udalako hauek egaman goitunik ardila sartzeko barruan, txagurrak hartzeko ardila barruan sartzeko. Hau oso komenigarria iruditzen zaizkin, nahi? Eta esan du baita, gero kexabingo gaela bizitzakoak, justo, Durangoko, alkate zaita Durangoko udalari ekiten ari gara hemen da, behira nolako ezi txukunak jarri dizkigun geure esku, hemen kobazulo hontan, ez du, karparik usten ez digutzi, baina jarri digu Marian Botokoaren kobazulo bat hemen, behira nolako kobazuloan gauden, txukun, hau emakumenekin. Kamarakin, kamara. Kamara daukagu hor baita, CNI konektauta, Arrastion CNI osoari. Mikrofonoakin, zuegatik ere hemen gaude. Eta BBK eta Euskaltel eta kexabengo, benetan, gero. Bueno, baina infrastruktura ikaragarria, guretzago infrastruktura. Kriston infrastruktura jarri digu Durangoko udalak. Osea, kexatzeko horik ez daukagu. Osea, nik esandako guztiak uste dut atzera bota behar ditugula, benetan jokabide eredugarria. Ezi txukuna, denok preso jartzeko, ardiak Europekin batera, uste zuen mendik, ardiak sartu, loan sartzen dira, tak, barrura, hemen egiten dute pasiotxua, goizeko 8:00-tik 10:00-etara, txak. Gero markauta, gero hemen, hartzaiaren oinak ikusten ditugu, hartzainak ateatzen ditugu, txas, kalea, txakurrekin, da hemen dikatea, eta txukun, txak. Belarrian fitxa jarri. Gero hemen, askaltzen dute, edo gozaria, edo merinda, ardo pizkat, uste dezu nola ardiak, egin duten euren kopoa. Eta gero kartoi batzuk loiteko. Hoixe, kartoi batzuk loiteko, eta hau da, agenda 2030 etorkizuna, hain zuzen. Hala da ze, kexabingo bea, gure erakundek ematen diguten tratuaz. Beira, nolako txoko txukunera baztertu gaituzten. Elkartegia jartzen du hor. Da horre egiten dugu elkartasuna, elkartu egiten gehor, elkartegian, nunez. Hoi da, da gero justo hemen, txak. Ikuste zuen nola, Bizkaiko foru aldundiak, landako elkartegian jartzen dituen bulegoak eta ofizinak eta bar, metro karratuak eta ez tekebendik. Da justo hemen, justo hortxe bertuan hemen txe horrek, parkino eta ezi horiek hartzen dien hortan, geneukan geure karpa ziztrina, irukoa, justo euri zaparra da, pixkate goiti beraz jausteko, eta justo hortik, bota egin justen, eta ez da megafoniarik erabiltzen hasi guten utzi. Ez que, beharrezkoa ziren, astuta utzi dituen, baina beharrezkoak horreatik ezatu, eaman nahi zituen da horreatik. Horrek lotu egin dituzte gainera, lehen zeuden solte horiek, baila horiek, kuntxe ikusiko dugu, zaur reportaia da primerakoa. Jon, ator nahi baek. Beira, honek zeuden soltean, honek ziren abere solteak, ez? Honek ziren solte zeuden hor, dauk erabiltzen dituen pankarta jartzeko. Da, zer egin dute, atzo bertan zein dute lotu, ikuluan lotu egin dituzte, ikusi nola bridekin, da hain ezin dira belartzara atera, belar janean, eta dauk ezin ditu erabilei pankarta jartzeko. Orduan, gure erakundeek, txukun, egin dute kriston lan bikaina. Da, erakundeek daude denak, hor, irudikauta. Ikuste zu, hor dago agenda 2030 osoa. Da muturrean agertzen da BBK, KOMEK, agertzen da Euskaltel, Euskalmel, Euskal Denetarik, Euskal Mogollón de cosas. Zuben zitioagatik, bizi gara. Euskal todo Euskal. Hori bai, nada tendrás y serás feliz. Gora Euskadi askatuta hori bai. Denak oso abertzale, eta Mikel Altzuartek bota ditun bertsoak bidaliko ditut untxe bertan honekin bideoarekin batera. Arrastion denoi eta ondo pasa. Agur, gora geu eta geutarrak.
ahoestali eta belarri gor. Euskaraldiak bertze urte batez, landu nahian hainbat alor, erabileran hankamotz gaude, ta kanpaina bat zaio zor. Aho bizi eta belarri prest, euskalduna zeinen jator. Baina ikusirik nola gabiltzan, akats txiki bat dago hor. Euskaraldiak beharko luke, ahoestalita belarri gor. Euskaraldiak beharko luke, ahoestalita belarri gor. Jaurlaritzaren bozeramaile, dugu bingen zupiria, ahoestalita nola eginen du euskaldunak intziria. Herritarrak elkartu gaitezen, debeku eta agiria. Euskarari arnasa emateko, modu egokia iria. Euskalgintzari diruarekin, sartu aldiok ziria. Euskalgintzari diruarekin, sartu aldiok ziria. Soziologian horren dotore, dabilkike amunarriz, erabilera bultzatu behar da, diozu behin eta berriz. Aho bizi eta belarri prest, erdigunean ezarriz. Ahoestaliei ongi entzuteko, fin behar dugu belarriz. Zure txiste honenaren aurrean, lehertuko gara irriz. Zure txiste honenaren aurrean, lehertuko gara irriz. Bertzei bezala birusa guri, ari zaigu biraoka, bakoitzak ikusi beharko du zuzen nahi duen joka. Azenarioa alde batetik, gero makila ta soka, trampak eginez irabazi nahi, duenak nor gehiagoka. Egia uste baino lehenago, izanen du ate joka. Egia uste baino lehenago, izanen du ate joka. Zer? Unos cafecitos a Joseba. A ver, alkate jauna? Bai, hemen dago Joseba. Zera, damututa zaudetela? Bueno, vale, konforme, bueno, vea. Astu, ez da zer repasa. Bueno, vea, bidali bar orduan, kafe horiek, vale? Bueno, va. Esta es kamioia ere bai, no? la línea directa. Zena ezue, kabalgata guk organizatzekoa? Hemen, Durangon, kabalgata, vale, konforme, karriko ditugu, automobilak eta megafonia, vale? Comunicación directa con el Ayuntamiento de Durango. Y estamos, como hemos dicho antes, como la Agenda 2030. Pregona, bien a las claras. Nada tendrás y serás feliz. Pues nos hemos venido y nos hemos mudado aquí. Ya somos homeless.
el Choco, donde hacemos las penitencias, ahí al fondo, y aquí los cafecitos que nos los acaba de traer esta mujer que no sé si quiere aparecer en cámara, pero la Diputación siempre velando por nosotros. Efectivamente. La Diputación velando por nosotros, y aquí esta mujer que es una auténtica cuidadora, que nos ha traído unos cafés más ricos que la leche. Elena, y aquí en el Choco de los homeless. Pero que este hueco está mucho mejor. Alcarteguía, como se puede ver aquí, el lugar de reunión, anticipando los grandes logros de la Agenda 2030, de la mano de nuestras inestimables instituciones, siempre velando por nosotros, al igual que todas estas empresas que están ahí financiando la Disco eta Liburu Azoka. No las veis muy bien, creo, pero están aquí todos los estamentos y entidades que componen la élite bien pensante vasca actualmente, con la Ikurriña presidiendo la escena como no podía ser menos. Va por todos ellos este piscolabis que nos estamos haciendo. Aquí, justamente donde está la furgoneta, a esa altura, junto a este postecito que se ve ahí, teníamos nuestra modestita carpa de 3x3 que nos hizo retirar la policía municipal junto con la megafonía. Nos hemos tenido que poner en la intemperie y nos hemos buscado este pequeño cubículo. Un saludo a la Diputación, siempre velando por la ciudadanía. Agur.